letretan ere, eta nik letren motiboak eta azaltzea ez zaizula gehiagi gustatzen aiora. Bai. Zuk zer horrek egindakoak dira, eta segurazki entzuten duenak ez, norberak berea interpretatzea edo nahiko duzula ez, edo norberak bere zentua ematea. Nik nahiago normalean, bai. Bai, baina nik bai aipatuko izut keinutxo bat, ze kezkatuta hasitan egoan, naturaren gaineko aipamenak beste diskotan maiz eta ugari egoten dira, eta bakoitzak bere iragantxoa ere badaukagu, eta nik horrekin, eta oraingoan esan, ez dute dago, baina bai, euria ere badago, ezta? Zure euri mozala, bai, badago, nik uste beti errezkoaten naizela, eta gehienetan uretara noa. Bai itxasoa, bai euria, bai ura bera, uste dut... Zer du baurak? Piztiz da. Piztiz da. Bueno, ura asko gustatzen zait, ura asko gustatzen zait. Baitu espa bat zeona den erlajateko, itxasoa hor lasai egoteko bai, uste dut ura oso garrantzitsua da niretzako. Ezin nekea saldu zergaitik eta beti agertzen da letretan. Baina, bueno, lindik letretan, eske gauza batzuk ematen dute igual supersakonak, ez jendearentzako, eta igual nik idatzi ditut txorrada batengatik. Orduan, azaldu egiten baditut benetan, galdu egiten dabe askotan euren rollo hori polita, ez? Eta hartu zitzaidan justu hasieran itxasoa abestiarekin. Neska bat etorri zan superkonbentzitu, eta oneri buruz hitz egiten duz da, nabi da esaten. Eta gelditu zan aurpegi batera super triste. Ja, arrotzea daukazu. Eta zertarako aportuko dut, azkenean, nik askotan ez dakit oso ondo zeri buruz hitz egiten dudan, ez? Ateratzen zaizkit hitzak, igual sonoridadeangatik, eta zentzua daukate, baina norantza doan, bakoitzak hartuko dau, ez? Eta oraingoan gainera arrisku bat daukagu, eta da, pentsatzea letrak ere gaitzaren ostekoak direla, eta azkenean horretaz ari zarela, eta aipatu behar da, ez aurrekoak direla. Danak dira aurrekoak, abesti guztiak, ia denak grabatu ziren, bueno, ez den sortzia grabatu ziren, justo asteburu horretan, koroak grabatu behar nituen Kuraia eta Corazón de Tango eta horrek elektronikoenak, baina ezin izan nituen koroak sartu, goizan medikoaren gana joan nintzen, eta bombazoa bota zidan, orduan ezin izan, ez neukan indarrik hori egiteko, eta paso egin nuen. Baina beste bi gelditzen ziren, bata da Rozalenekin daukaguna bestia, eta bestea da Adorekemena Kuraia, eta hori bai direla post, ez? Rozalenen aipatu duzuna. Bai. Zer eman diozue emakume honi? Oraintxe irakurri diot, ez da elkarrizketa batean nola aipatzen duen jendea harritu ere harritzen dela, orain euskaraz ere Salvadorren heriotza ere kantatu delako, ez da diska berrirako. Eta begiak nola baitere zabaldu zen izkiotela, ez da? Ola Salvadorrekin ere izan zuen kolaborazio bat, zuekin ere bai, beti erakutsi izan du berak alako sensibilidade bat, ez? Baina hori bere gauza da, osea, aurretik badinotut, aurretik Ola Salvadorrekin egin zuen, gero gurekin egin zuen zinemaldikoa, eta gero, justo hor pantailan ikusten dudana, ez naiz ni abestia sortu genuen momentu hori, ez? Salvadorren heriotzarena hori da, berak barruan eukidagoan gauza bat, berak aukeratutako abesti bat, ze justo hori grabatu genuenean komentatu zigun, hau egiten, hau da nire plana eta hau gura dut egin, uste duzu hau abesti hona dela, baina berak zeukan erabakita, bere gauza da, bere meritua berana da. Baina filin berezia igertzen da zure bien artean. Gozada bat da tipa bat, eske ni benetan... Oso erreza, filina Rozalenekin oso erreza da, egiteko gauzak eta lan egiteko, eta... Edo zer gauza egiteko, eske ni goratzen hasieran esan zidatenan, hau tipa da supermaja, Hala, esaten danean pentsatu zen, dime de que presumes, erderaz esaten dan bezala, eta de repente ezagutu nuen da, bai, eske majísima da, ez dago nondik hartu txarrera, osea, benetan, holan da, eta lan egiteko hori erreza, eta gozada bat, así que normala hor goian egotea, eta daukan talentuakin. Bai, eta berari